Bideo honen bitartez azalduko dutzu zelan kalkulatzen den funtzio analitiko bat emonda bere definizio eremua. Lehenengo, funtzio analitikoa zer da? Funtzio bat emon aldozkue grafiko baten bitartez, edo bestela era analitikoan hau da formularen bitartez esan daigu bai, X eta Y-ren arteko erlazioa adieraziz, era matematikoan, adierazpen algebraikoen bitartez. Oda, funtzio analitikoa. Honek dira funtzio analitikoak. Orduen, orain arte, 3 funtzio mota aztertu doguz. Lehenengoak, adierazpen polinomikoak direnak, edo funtzio polinomikoak direnak. Zer esan nahi dau? Fx-ena, adierazpen polinomiko bat dana, funtzio polinomiko. Izan alda, bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa, hirugarren mailakoa, berdin da ze mailakoa dan. Hori da, polinomio bat daukagunean. Urrengoak izango dira funtzio arrazionalak, edo izendatzailean X dauki esan adierazpenak. Bebai deitzen dira arrazionalak. Arrazionalak, bieratara ikusiko duzu ez. Eta besteak izango litzateke errotzaileak dauki esanak. Funtzio errodunak, errodun funtzioak ipiniko dugu. Errodun funtzioak. Eta hemen aztertuko duguz errotzaile bikoiti auki esanak, eta hemen falta da ipintzea bebai, errotzaile bakoitiak bebai. Aztertuko duguz horre guztiak. Hasten gara. Orduen, demagun ematen dozkuela funtzio polinomiko hau. Orduen, fx edo eta y, berdin da, ipintzea fx-ena edo y, hau ipinita agertu aldiako horrela, y berdin, x karratu, ken bi x, gehi bat, bardin da. Eta hori bakarrik ikusita, kalkulatu behar dugu zein x-entzako existitzen den funtzioa, definituta dagoen funtzioa. Orduen, imaginatu balio taula bat egiten duzuela, eta kalkulatu behar duzue y, menpeko aldagaia, x aldagai askearen arabera. Orduen, edozein x-en baliorako guk lortu aldogu ire balioa, demagun. Bat, ordezkatzen badugu funtzioan bat karratu. Ken bi gehi bat, gehi bat bi, ken bi, 0. Kasu honetan, 0. Existitzen da y? Bai, beraz, x-entzako x berdin bat, hobeto esan da, definizio eremuaren barruan dago. Funtzioa definituta dago x bat denean. Edozein balio, orain negatiboekin, minus bi, ordezkatzen badugu izango da. Minus bi karratu lau, ken bi bider minus bi, gehi lau, gehi bat. Beraz, bederatzi, bebai definituta dago. Dezagun beste balio bat, errodun zenbakio bat, zenbaki irrazional bat, erro bi. Erro bi ordezkatzen badugu, bebai izango zen. Erro bi karratu, ken bi bider erro bi, gehi bat. Beraz, erro bi karratu bi, bi gehi bat iru, iruken bi erro bi. Hau zenbaki existitzen da? Bai, eman aldugu horrela, edo kalkulagaian sartzen baduzu ez, ateratzen duzu balio bere zenbakia martarrean. Baina existitzen da, bai. Orduen, edozein x-entzako, zatiki bat, edozein x-entzako gu lortuko dugu dagokion ia. Edozein, positibo, negatibo, zenbaki arrazionalak, irrazionalak, berdin da. Orduen, definituta dago funtzio edozein x-entzako, beraz, bere definizio eremua izango da R edozein balio, edo bestera batera bebai idatzi aldugu minus infinitotik plus infinitora. Beraz, hartzen dugunean edozein adierazpen polinomiko bat, edozein polinomio bat, guk bakarrik ipini beharko dugu zenbaki erreal guztietarako dagoela definituta. Beraz, definizio eremua, R. Beste barik. Urrengoa. Izendatzaile dun funtzioak. Edo arrazionalak deitzen dugu zanak. Honik agertu jakuz ja, ekuazio arrazionaletan agertzen jakuz olako egoerak. Edo inekuazioetan bebai. Badakigu dagoeneko izendatzailea 0 egiten denean, hau balioa ez dala existitzen. Orduen,
zer gertatzen da benetan hemen izendatzailea 0 egiten denean? Bueno, pues hemen behan, daukagu bere funtzioa. Bueno, ez dut esan parkatu, baina goiko funtzio polinomikoa, bai, hau bigarren mailakoa dana, hemen adierazita dago, bai? Hau da parabola bat, bale? Beraz, definizio eremo esan dugu erreal guztiak, bale? Bueno, bigarrenean gagoz. Arrazionalak. Bale, arrazionala hau izango litzateke, bere funtzio, bai? Hau bizartzen badugu adibidez GeoGebran, hau agertzen da. Orduen, zer gertatzen da gu balio taula bat egiten badugu? Atzinduko dut bestea. Zer gertatzen da guk hemen balio taula bat egiten badugu? Bai? Kalkulatzeko xen arabera iren balioak. Bueno, pues orduen ordezkatzen dugu adibidez 0. Vale? Ordezkatzen badugu funtzio honetan, 12 bider 0, 0, ken 0, 0, zati edo zer gauza, 0. Vale, pues 0, 0. Demagun x bat dala. Pues 12 bider bat 12, 12 ken bat 11, 11 eta izendatzailean bat ken bost minus lau, vale? Minus 11 da orden, vale? Existitzen da. Zer gertatzen da, ipintzen badugu minus bi. Ba izango zen, 12 bider minus bi minus hogeta lau, ken minus bi karratu lau, zati minus bi ken bost minus zazpi. Ba izango zen, minus hogeta sortzi, zati minus zazpi, beraz, lau, vale? Existitzen da. Imaginatu hemen zenbaki zatiki bat dala, ordezkatzen dugu, bai lortuko dugu. Bakarrik lortzen dugu, edo daukagu arazo bat, izendatzailea 0 egiten denean, eta hori kasu honetan egiten da, bost danean, orduen. Egiten badugu, 12 bider bost hirurogei, ken bost karratu hogeta bost, zati bost ken bost, 0. Vale? Beraz, izango litzateke, hogeta amabost zati 0. Hogeta amabost zati 0, ez da existitzen. Beraz, ez da existitzen. Beraz, izendatzailea egiten denean, balio horretarako, xen balio horretarako, funtzioa ez dago definituta. Joan gaitezen grafikora. Zer gertatzen da hemen? Hau da bost balioa. X bost denean zer gertatzen da? Ez dago ala bat egiten grafiko, kurba gaz. Ez dago ikutzen kurba. Baina ordezkatzen baduguen bost koma 0,000000000. Vale? Hemen izango da oso balio txikia, vale? Beraz, ordezkatzerakoan funtzioaren balio edo iren balio izango da oso balio handia, beraz, iaia infinito, hemen goiti joango dela, bai? Kurba gorantza doa, vale? Baina justo bostean ez da existitzen. Eta gauza bera gertatzen da, eskerratik joaten bagara. Ze balio izango zen bostaren ondoan? Ba, izango zen, adibidez hemen ondoko balioan, pues lau koma bederatzi, ba, imaginatu bere ondoko balioan. Bueno, ordezkatzen badugu izendatzailean, lau koma bederatzi, ken bost, izango zen, minus 0,000000000 bat. Bai, goikoarekin zatituta, lortuko genduela zenbaki balio absolutuan edo zenbaki oso handia, baina balio negatiboarekin, orduan joango jakun minus infinitorantza. Vale? Beraz, izendatzailea 0 egiten denean, balio horretan bakarrik ez da existitzen funtzioa. Beraz, zelan idazten dugu hori? Ba, idazten dugu horrela. Definizio eremua izango dara, erreal guztiak bosta izan ezik. Bai? Bosta izan ezik. Kasu honetan, hemen dekogu, bai? Bueno. Eta azkenengo kasua. Azkenengo kasua izango litzateke errodun funtzioak. Bale, orduan, hemen ipinita daukagu errotzaile bikoitia. Errotzaile bikoitia, arruntena izango litzateke errotzaile karratua, ez? Errokarratua. Bale, orduan, zer gertatzen da daukagunean errokarratu barruan zenbaki negatibo bat. Itzan, atzinduko dut bestea. Salduko dutzuet funtzio errezenarekin. Funtzio errezena izango litzateke erro-x. Orduan, demagun, egin nahi dugula balio taula bat. Eta orduan, asmatzen duguz balioak ekizentzako. Demagun 0, erro 0, 0, ondo. Bat, erro bat bat. Minus bat, erro minus bat, ez da existitzen. Gauza bera, edozin beste balioekin, hau da, 0 eta balio positiboetan, existitzen da funtzioa, edo existitzen da iren balioa, lortu daikegu, baina balio negatiboan, hau da, errokizuna, erro barruan dagoan
balioa negatiboa denean, ez dugu lortzen, bai? Bale, guazen apurbet zailago batekin, hemen dagoana. Fxena berdin, erro, 3x ken 7. Bale, orduan, gudakigu, errokizuna, 3x ken 7 kasu honetan, izan behar dela zenbaki positibo bat. Lortzen duguna, bale, izan behar dela 0 baino handiago du berdina. Hori planteatzen dugu inekuazio baten bitartez. Kalkulatu nahi dugunean, errodun funtzio baten definizio eremua analitikoki kalkulatuta, beti planteatuko dugu inekuazioa, eta hau garrantzitsua da. Inekuazio bat. Vale? Eta inekuazioa beti izango da, hori errokizuna 0 baino handiago edo berdina. Vale? Kasu honetan ebatzi egiten badugu, izango zen 3x handiago du berdina 7 eta x handiago du berdina 7 eren. Vale. Zenbaki errealaren taulan ipintzen badugu, esan ez da beharrezkoa, hemen daukagulako ia grafikoa adierazita. Bale, orduen, hau izango litzateke zuzen erreala, bai? Eta hemen daukagu 7 eren. Vale? Orduen, 7 erenetik gora, bai? X 7 eren baino handiagoa edo berdina denean, bai? Berdina, orduen balio guzti hauentzako definituta dago. Bai? Eta GeoGebra joaten bagara eta idazten badugu adierazpen algebraiko hau, lortzen dugun funtzioa hauxe da. Bai? Beraz, bakarrik existitzen da 7 erenetik gora. Vale? 7 eren baino txikiagoa denean ez dago grafikorik. Vale? Orduen, errodun funtzioak beti inekuazioaren bitartez planteatuko dugu. Vale. Hemen faltaiaku kasu bat. Izango litzateke errotzailea bikoiti, esan beharrean bakoitia bada. Bale, orduan, zer gertatzen da bakoitia batean? Hemen ipini dut, fxena bada erro x kubikoa, bai? Beraz, kasu honetan, errokizuna edozein balio hartu alda, bai positiboa eta bai negatiboa. Bai? Guk kalkulatu aldugu balio tabla bat eginez, vale? Demagun 8, pues, erro kubiko 8, izango da 2, pintzen badugu -8, izango da -2, 0, 0, bai? Beraz, bai positibo, negatiboak, danak. Bai? Beraz, erro bakoitia bada, definizio eremua izango da R. Vale? Eta ez dugu ezer gehiagorik egin behar. R. Vale? Bueno, orain hau teorian apurbeta saldu dutzu edan arren, ariketa batzuk egingo dugu. Adibide batzuk ikusiko dugu. Bale, orduan, ematen dozkoenean funtzio analitiko bat eta kalkulatu behar dugunean bere definizio eremua, lehenengo gauza egin behar duguna da funtzioa sailkatu. Ze motatakoa dan. Bale, izan daiteke, funtzio polinomikoa izan daiteke, eta bere definizio eremua beti da erreal guztiak, beraz R, edo bai pina aldugu minus infinitotik plus infinitora. Bale, euki aldugu funtzio arrazional bat, arrazionalak dira izendatzailean x dauki esanak, eta orduan hemen zer egingo dugu, kalkulatuko dugu beti, izendatzailea zein balioetan egiten den 0. Ze horrek balioak ez dira egongo definituta. Edo, izan daiteke funtzio erroduna, errodun funtzio bat. Eta hemen sailkatzen dugu, bakoitiak eta bikoitiak. Bakoitia bada, definizio eremua, erreal guztiak. Eta, printzipioz, bai? Eta bikoitia bada, definizio eremua, izango da tarte bat, baina kalkulatu beharko duguna inekuazioaren bitartez. Orduan gu planteatuko duguna, izango da inekuazioa. Errokizuna, erro barruan dagoen adierazpen algebraikoa, izan behar da 0, baina handiago edo berdina. Goazan adibideetara. Azten gara. A. Lehenengo funtzioa. Ze motatakoa da? Funtzio polinomikoa. Beraz, funtzio polinomikoa bat bada, kasu honetan bigarren mailakoa da, baina izan alda edozein mailakoa, funtzio polinomikoa denez, definizio eremua R. Beste barik, ez dugu ezer gehiagorik egin behar. B. Ze motatako funtzioa da? Arrazionala. Beraz, kalkulatu behar dugu arrazionala. Kalkulatu behar dugu ia zein balioetan izendatzailea egiten den 0. Zergaitik? Balio horietan ez dalako existitzen. Beraz, kasu honetan, x ezin da izan bat. Beraz, definizio eremua
erreal guztiak bat izan ezik. Eta pintzen dugu giltzen artean elementu konkretu bat dalako. Bale, C. Ze motatako funtzioa da? Erroduna. Erroduna, baina erroduna bikoitia. Beraz, errokizuna, erro barruan dagoen adierazpen algebraikoa izan behar da 0 baino handiago edo berdina, beraz. 3x gehi lau handiago edo berdina 0. Inekuazio hori ebatzi egiten dugu. 3x handiago edo berdina minus lau, eta x handiago edo berdina minus lau eren. Irudikatzen dugu zuzen errealean, minus lau eren, eta berdintza bebai esaltzen danez, minus lau eren posiblea da, eta horrek balio hori edo handiagoak. Beraz, definizio eremua tarte bat da, minus lau erenetik hasita plus infinitora. Infinito kakoarekin eta minus lau eren posiblea denez kortzetegaz. Beraz, zuzen erdi, itzia. Goazen degaz. D, ze motatako funtzioa da? Arrazionala. Arrazionaletan, badakigu izendatzailea ezin dela egin 0. Beraz, hori planteatzen dugu x karratu gehi x kensei desberdin 0. Zenbakitzailean zer dekogu berdin da. Beraz, kasu honetan x karratu gehi x kensei desberdin 0. Zelan kalkulatzen dugu zein balioetan egiten dan 0? Ekuazioa ebatziz. Beraz, bigarren mailako ekuazioa, x karratu gehi x kensei 0. Ebatzi egiten dugu, minus bat, plus minus, erro, bat karratu, minus lau, bider bat, bider minus 6, zati bi. Beraz, hau da, minus bat, plus minus, bat gehi hogeta lau geta bost, eta erro geta bost, bost, zati bi. Eta hemetik bi balio lortzen dugu, x azpi bat dala minus 6 zati bi minus iru, eta x azpi bi dala lau zati bi, bi. Bi balio lortzen dugu. Honek balioetarako, badakigu balio hoietan, egiten dala, adierazpen hau egiten dala 0. Eta badakigu 0 ezin dala izan, bestela izendatzailea egingo litzateke 0. Beraz, funtzio hau existitzen da edozein zenbaki errealentzako, bi eta minus iru izan ezik, eta hori adierazten dugu horrela. Definizio eremua dala erreal guztiak, minus iru eta bi izan ezik. Balio konkretuak dira, horregaitik giltzak ipintzen dugu. Hau ez da tarte bat, dira balio konkretu batzuk. Bale, urrengo bat. Hemen bertan ingo dugu, ze motatako funtzioa da. Bada, erroduna, baina errotzailea bakoitia da, bakoitia. Eta orduen, definizio eremua, esan dugu, edozein balio izan daitekela. Errokizunak edozein balio hartu aldau. Bai positibo, 0 edo negatibo. Beraz, definizio eremua, erreal guztiak. Beste barik. Eta azkena, F. Azkena. F. Daukagun funtzioa, errodun funtzio bat da, eta errotzailea bikoitia da. Beraz, erroduna eta bikoitia. Beraz, dakiguna da, olako funtzioetan, errokizuna izan behar dela 0 baino handiagoa edo bardina. Beraz, planteatzen dugu inekuazio bat. Inekuazio bat planteatzen dugu. Eta orduen da, x karratu gehi 6x, kensazpi, 0 baino handiago edo berdina. Beti planteatzen duguna 0 baino handiago edo berdina. Orduan gogoratu zelan ebasten genduzan bigarren mailako inekuazioak, bi modutara, edo zuzen errealean edo ikurren taulan. Kasu honetan ikurren taula egingo dut. Orduan, horretarako lehenengo ebatzi egiten dugu ekuazioa. Beraz, berdintzen dugu 0gaz eta kalkulatzen dugu formulagaz. Minus b plus minus b karratu, minus lau ac. Beraz, daukaguna da minus 6 plus minus, guztia da 74, eta erro 74 da 8, minus 6 plus minus 8, zati bi. Beraz, bi balio lortzen doguz, x azpi bat minus 14 zati bi minus azpi, eta x azpi bi, bi zati bi bat. Bi balio lortzen doguz. Horre balioak eroaten dugu zuzen, lehenengo gauza, ikurren taula egingo dugunez, faktorizatu egiten dugu inekuazioa. Beraz daukagu. Minus zazpi eta bat erroak direnez, gure inekuazioa, izango da, x gehi zazpi, bider, x
ken bat handiago edo berdina 0. Bale, eta planteatzen dugu ikurren taula, orduan eroaten dugu zuzen errealera balio horrek, -7 eta bat. Eta lehenengo zutabean faktoreak idazten dugu. X gehi 7, x ken bat, eta amaieran inekuazioa faktorizatuta, edo inekuazio guztia, nahi duzuen bezala. Bale, horrela. Vale. Eta orain dinogu, -7 eta x -7 eta x batek betetzen dabe inekuazioa, vale, gauz, fijatu behar gara inekuazioan. Betetzen dabe inekuazioa, bai, bardintza daukagulako, bai. Beraz, bai, betetzen dabe. Gero, orain ikurrak ipintzen dugu, orduan hartzen dugu -infinitotik -7 balio bat, adibidez, -1000. Eta ordezkatzen dugu, -1000 gehi 7, negatibo. -7tik batera, balio bat, 0 adibidez, 0 gehi 7, positibo. Eta gero, batetik aurrera, edo zin balio hartuta be, ikur positiboa. Gero, bigarren faktorea, x ken bat, hartzen dugu balio bat, adibidez, -10 ken bat, -11, negatibo. -7tik batera, 0 adibidez, 0 ken bat, negatibo. Eta batetik aurrera, adibidez, 8 ken bat, 7 positibo. Bai? Izatez, hemen egiten da 0, bai? Lehenengo faktorea, -7enean 0 egiten da, eta x ken bat denean 0 egiten da, bai? Hor dago ikurren aldaketa. Orain kalkulatzen dugu, inekuazioak hartuko dagoan ikurra, orduan, minus bider minus plus, plus bider minus minus, eta plus, bai. Bale, gu bilatzen ari garena, kasu honetan, bai, bale, beti da, kasu honetan positiboa. Bai, definizioan eremu analitikoa kalkulatzen dugunean, planteatzen dugunez, errokizuna positibo izatea, hori da bilatzen duguna, positibo. Beraz, definizio eremua, edo, inekuazioaren emaitza, izango litzateke, -infinitotik -7, -infinitokakoagaz, -7 kortzeteagaz, bildura ikurra, batetik plus infinitora. Hau da, inekuazioa ebasteko kalkulatzen duguna. Gertatzen da orain, benetan inekuazioak betetzen da bezan balioak dira definizio eremua. Beraz, orain gehitzen duguna da, definizio eremua direla tarte horiek. Orduan, funtzio analitikoaren definizio eremua hauze da. Espero dute adibidea hauekin hobeto ulertzea ariketak.